Jone Tapia Garmendia naiz. 78 urte ditut. Zizurkildarra naiz, izatez, eta Donostiratorren naiz duela 4 urte bizitzera. Gu Gipuzkoan azkeneko inkestatan ikusi duguna da, 55 urtetik gorako 15.000 lagunek baino gehiago aitortzen dutela askotan bakarrik sentitzen direla, bakardadea sentitzen dutela. Eta naiz eta gure lurraldea kohesionatua eta solidarioa izan, individualismoak ere gurean topatu du bere lekua. Eta horren kontra jarduteko estrategia bada, adin berrik eta Gipuzkoako Foru Aldundiak abian jarri dutena, eta bilatzen dutena da elkarteok, erakundeok eta herritarrok esku hartuta bakardadearen kontra estrategia bat martxan jartzea, finean gure lurraldean osasun ikuspegitik, elkartasun ikuspegitik eta aldi berean ere bizikalitatearen ikuspegitik jauzi bat emateko. Bakardadearen kontra borrokatuz. Prozesu parte hartzaile baten emaitza da, Ariak estrategia, 100 elkarte, 77 udalerri, berrikuntza zentroak, osakidetza, erakunde publikoak, hauek guztiek parte hartu zuten duela 2 urte estrategiaren eraikuntzan, eta ordutik aurrera hainbat eta hainbat elkarte, eragile eta erakundeetako ordezkariak atxikitu dira, eta hori da guretzako garrantzitsua, ez? Denen parte hartzea behar degula, denen ekarpena nahigabeko bakardadei aurre egiteko. Mandalasko, gelditu nintzen, enula ezer egin. Negon sartuta zulo batian, eta hemen gure zuzendaria esan zion da, zergatik ez zu abesten. Ne burua ez dago abesteko. Bai, astelenian jarriko izut partitura bat, da karpeta bat, eta astelenian ungo zea ensaiatzea. Da hortik izkeo, egin den lagun pila bat, eta bueno, beti prest zeozeriteko. Creo que se puede estar muy acompañado, muy rodeado de gente y sentirte solo, pues porque la gente no te comprende o tus propios sentimientos no están compartidos y entonces eso te hace estar solo. Y luego hay otro punto que es la soledad obligada, la de que no tienes a nadie alrededor, ¿no? Que esa ya es más dura. Bakardadea ere da gauza bat, ez dut esango hautatzen denik, baina nolabait lantzen den egoera bat da. Zuari bazera zure oskolan sartzen, hortik atera gabe, eta beti hor, zure ideiekin, zure maniekin, zure... Normalmente no me siento solo, pero alguna vez sí que es verdad que sí. Esto nunca se llega a saber en profundidad porque cada uno desde fuera puede parecer que no se siente solo. Sí, me he sentido solo. A todos yo creo que nos ha pasado alguna movida con amigos o lo que sea, que te han dejado de lado o lo que sea, pero lo importante es que sean simplemente rachas y que no se conviertan en algo continuo. Enei sentitu bakarrik egia esan. Baina bildurra badut hortarako. Beste jende bat ikusten de bakarri bizideanak eta aurretik nabil sufritzen alperrekan. Bakardadea bizi duten pertsonak baditu dela, nik zuzentzen duran koru batean, eta izugarrizko beharra sortzen dutela, daukatela pertsona horiek talde horren pertenentziara, eta talde horrek nola laguntzen duen, bakardade hori hobeto eramaten, laguntzeko, pena kontatzeko, ondo sentitzeko eta bakardade hori ekiditeko.
Ariak estrategiak erdigunean jartzen ditu adineko pertsonak eta zahartze prozesuak, baina ez modu esklusibo edo baztertzailean. Izan ere, Gipuzkoako biztanleria osoari zuzendutako egitasmoa da, belaunaldi ezberdinen arteko elkarkidetza ezinbestekoa delako, denon artean eta elkarrekin erronka honi heldu diezaiogun. Entsaioa etortzean da, ordu terdi mundutik kanpo egotea bezala. Ordu horiek niretzako dira. Nik disfrutatzen dut, nik abesten dut, ikasten nahi naiz, berrian naiz handikan, baina izugarria da. Netzako korua aurkitu duten eskeztikan gauza handia izan da netzako. Yo me siento bien cuando voy a cantar. Y si no voy es porque no puedo ir. Le aconsejaría a todo el mundo, además, que se apuntara a los coros. Abestiak ezagutzea, kantatzea, jendearekin partekatzea kantu hori. Niretzako bizipoz bat da. Nire musikak asko alaitzen dit, eta orduan alderderteatea joko nuke. Le puede aportar el estar con gente, el hablar con gente, el aprender también las canciones, ¿no? Que es muy bonito aprender a cantar. Ariak kantuz proiektuak bi zati ditula esan dezakegu, alde batetik kontzertu ziklo bat eta bestalde batetik sentsibilizazio saioak. Abesbatzekin egiten den lana da, eta bertan funtsean, izan ditugu guztira 200 partaide baino gehiago, eta arduan saio horietan batez ere egiten dena da taldekako hausnarketa. Inguruan eduki ditzakegun bakardade egoera horien aurrean gure jokabidea zein den ere hausnartzeko, ez infantilizatzen, ez paternalizatzen, baina behintzat ardura hori hartzen, bazken batean gizartean bizi garen heinean, eta bezbatzea baten barruan are gehiago, bestearen ongizatea ere nolabait nire ardura ere badela eta badaukagula hor ardura sozial eta etiko bat. Vivimos en Euskal Herria donde los coros han sido fundamento de las relaciones sociales. Por eso los coros son un activo muy importante para las personas. Yo creo que todo el mundo debería de, por lo menos alguna vez en su vida, probarlo. Conozco a un compañero, sobre todo compañera del coro, y quizá más de una, donde sí, efectivamente, el hecho de participar en el coro es le viene muy bien. Aquí me han enseñado muchísimas cosas, el cuidarme la voz, el tener una continuidad para los ensayos, a saber lo que quiero, a trabajarlo y, sobre todo, me ha proporcionado mucha motivación. Jende berri bat ezagutu dut, jende berri batekin nago, eta jendartean nago, bai. Abesbatza da toki bat non asko eman dezakezu, baina baita ere asko jaso dezakezu. Eta adin berrik osatu edo bihurtu nahi duen sare ariz betetako sare handi hori, abesbatza toki propioa da egiteko. El coro no es una sola voz, sí, pero sin embargo en ese ámbito de desarrollo de lo común tenemos que actuar como si fuese una, pero atendiendo a la necesidad de que todas y cada una de las personas, esas voces, formen ese conjunto. Y qué mejor ejemplo, ¿no? de una sociedad, de una dinámica cohesionada, que escucha al de al lado, que canta con el de al lado, que se preocupa por el de al lado. Abesbatzen barruan egon izan da egoera delikaturen bat, beraiek ere esan da, eta orduan abesbatza bezala nola erantzun duten horren aurrean ikustea, hori bada ere ikasteko iturria, eta baita ere ulertzeko ze modutan dagoen oso errotuta eta oso modu naturalean gainera abesbatzak eremu sozial eta gizarteratzeko eremu privilegiatu bat bezala.
Funtsean, helburu nagusiena da, lurraldean bizi diren biztanle guztiek beren eskura izan dezaten lagundu diezaieketen baliabideak, izan pertsonak, egiturak, zein jarduera ezberdinak. Eta horretarako ezinbestekoa ikusten dugu gizartean gehiago parte hartzen lagunduko gaituzten lotura sozialak eta sare sozialak bultzatzea. Eta horietako egitasmo bat hain zuzen ere Aria Kantuz bera da. Yo creo que una persona nueva que entre al coro, lo que sí que va a conseguir en cuanto a la soledad es casi hacerla desaparecer. Azken finean, gizarte parte hartzaile eta komunitate etiko eta empatiko baten sare hori ehuntzen duen Aria pertsonak geralako. Harrituta geratu nintzen, ikusi nuenean korua edadeko jendea, 80 urteko asko daude, eta ze bizitzeko goguakin dauden, eta ze indarrakin dauden, eta indar hori repartitzea oso polita da. La relación que se debe dar entre personas que cantan en coros de distintas generaciones es fundamental. Y este tipo de proyectos, bienvenido sea, y creo que va a ser algo muy positivo para el mundo coral y para la sociedad guipuzcoana en particular. Ni koruan hasi ezkeotik, indet lagunak asko, eta irekin naiz gehiago, jendeakin, eta desiatzen dago, etortzeko eguna. Eta horretarako, bakardadei aurre egiteko, Gipuzkoa Harremanen Lurraldea.